Egun ondan hori eta eskerrik asko. Azteko azaltzea, mozio hau aurkeztu dugula, aurreko osoko bilkuran, ekainak 12an ospatu genuen bilkura horretan, interpelazio bat egin geniolako EH Bildutik Bilbao jaunari, berak azaldu zezan Bilbao Basketeri diputaziotik zergaitik eman zitzaion diru hori eta nolabait kapritxo hori eta erreskate hori azaldu zezan, eta Bilbao jaunak aprobetsatu zuen esateko esela izan kapritxo baten oinarritutako erabakia. Un pleno, por cierto, que además el señor Bilbao aprovechó también para hacer constar una vez más su talante, abandonando el atril, la tribuna, con ese tono de indignación, hablando de comandantes o subcomandantes, en lugar de admitir que su grupo está retrasando el debate respecto a la revisión de los rendimientos de los deportistas de élite. Llevamos esperando desde enero. Pleno horretan, Bilbao jaunak justifika ezina dena justifikatzeko alde batetik esan zuen ezela erreskate bat izan. Eta esaiguzue bestela, zelan ulertu daiteken, aurrekoan ere esan genuen, zelan ulertu daiteken diputazioak Bilbao Basketekin zeukan hitzarmen hori, 2015 arte zeukan hitzarmen hori bertan bera utzi, bestela klub pribatu horrek ez zuelako eukingo bizirauteko inolako aukerarik, hitzarmen hori bertan bera utzi, eta ordura arte emango zitzaion dirua ken bizkaitar guztiokin daukaten zor hori, azkenean 1,5 milioi euro ematea. Justifika ezina justifikatzeko, baita ere, datu zehatz batzuk eman zituen pleno horretan, eta esan zuen, 4 hilabete barru izango den NBA-ren partida horrek, gutxi gora bera ustez 2 milioi eurotako itzulkina izango duela, eta Saskibaloiko 2014ko munduko txapelketa horrek antza ustez 20 milioi inguruko itzulkina izango duela. Beraz, ez langabezi tasak, ez pobrezia tasak, ez Bizkaiko etxegabetzeak, ez errez PNV kudeatzen duen aldundiaren lehentasunak ondo adierazi ziren, eta hori justifikatzeko bapatean ustezko itzulkin bat asmatu zenuten. Eta bapatean asmatu zenutela esaten dugu, bestela ez talako ulertzen zergaitik erreskate horren inguruan publikoki azalpenak eman zirenean, esan azaldu itzulkin baten pean hartutako erabakia zanik. Datu horiek bizkaitarrok ez ditugu ezagutzen, ez dakigu zertan datzan baieztapen hori, eta badirudi gainera, segun eta selekzio bat edo beste ona jokatzera, partida jokatzera etorri, datu horrek dantzan egin dezaketela. Benetan galdetu nahiko genuke, uste dozue gizarteari eta jendeari gauzak ondo esplikatu gabe horrelako erabakiak hartu daitezkela? Guk uste dugu aitzaki improvisatu horrek seriotasun gehiago behar duela, sakoneko azalpen gehiago behar dituela, porque si no parece, pues una vez más, otra de esas excusas como para salir del paso. Aurrekoan esan genuen bezala, Bizkaiko egoera larria da, hori danok dakigu, eta behar sozial oso larriak daude, eta zuek enpresa asko ixten usten dituzue. Beraz, gu mozionen bitartez ari gara gutxieneko bat eskatzen. Informazioa eskatzen besterik ez garari. Ustezko itzulkin horren inguruko informazioa besterik ez dugu eskatu nahi. Azken finean, diru zaintza gerakinarekin zuek alde bakartasunez erabaki duzu ez egin, inorekin kontrastatu gabe, eta azken finean, erabaki hori, benetan ustezko itzulkin baten ondorioa izan baldin bada, horren inguruko informazioa besterik ez genuken eskatu nahiko txosten honen bitartez. Geldituko gara, oraindik jakin gabe aurrekoan esan bezala, zergaitik erabaki hori hartu zen alde bakartasunez, zergaitik Bilbao Basket erreskatatu zen eta ez Bizkaiko hainbat enpresa, zergaitik edo zelan bermatuko duen diputazioak klub horrek azkenean sostenagarritasun bat izatea mendik eta hilabete batzutara, zer nolako baldintza jarri zaizkion klub horri kudeaketarako, zergaitik beken bitartez ere dirua ematen zaion, zergaitik dituzuen lehentasunak eta ez beste batzuk. Beraz, zalantza pila bat izango ditugu, baina behintzat ustezko itzulkin horren inguruko informazioa jaso nahiko genuke, jakin nahiko genuke nondik, zenbat, zein arlori
Eta txosten hori eskatuko genuke 3 hilabetetako epean egitea. Zein sektoretan eragina duen jakin nahiko genuke, aukera ezberdinak, A, E, B etortzea edo ez etortzeak zelako galerak suposatuko lituen, eta bestela, ulertu beharko genuke, ari garela betiko legez, aitzaki faltsu batzuetan oinarritzen, y deberíamos pensar, si no, que esta es otra de las falsas promesas. Como cada vez que se invierte muchísimo dinero público en proyectos y en infraestructuras que, por cierto, no responden a ninguna de las necesidades sociales actuales de Vizcaya, y nos venden pues la moto, nos dicen que van a generar empleo, que van a generar riqueza, y al final pues de eso nada de nada. Deuda, deuda y más deuda. Entonces, queremos pensar que esta no es otra de esas falsas promesas. Horregaitik eskatuko genuke, ustezko itzulkin horren inguruko informazioa. Eskerrik asko.